Proiektu handiek talde handiak eskatzen dituzte. Laboralkutzan ondo dakigu helburu garrantzitsuak lortzeko talentua eta pertsona desberdinen ahalegina batu behar direla eta haiekin elkarlanean jarduten ikasi. Banka kooperatibo gisa beste pertsona batzuen esperientziak entzune ditugu eta proiektu zoragarriak aurrera ateratzeko elkarren ondoan lan egiten dakiten beste erakundeena. Enpresaren, kirolaren edo kulturaren munduan bilatuko ditugu. Gustuko ditugun eta hobeto ezagutu nahi ditugun proiektuak eta profesionalak ezagutuko ditugu. Konta diezagutela zer egiten duten eta nola lortzen duten. Familia asko agertzen dela nire lanetan eta bereziki interesatzen zait edo ikusten dut nire joera dela edo horra noala askotan isiltasunetara, familietako isiltasun horiek, nola zenbat komunikatzen duten, zenbat esaten duten eta isiltasun horietan zenbat gauza izoztu eta zenbat gauza dauden hor. Urtarrileko ostiral goiza da, oskarbi eta hotza. Kaleak garbitu berria dirudi, zeruak ez dauka urdina besterik. Egun eder honetan, Gasteizera etorri gara. Laboralkutxarentzat esan nahi berezia duen leku batera. 1987an, geu izan ginen Emakunderen erakunde kolaboratzaile bihurtu zen lehen enpresa. Eta bertara etorri gara, Emakundera. Komunikazio arduraduna da gure gonbidatua, eta irakurle kopurari dagokionez, euskal idazlerik arrakastatxonetako ere bai, arrakastatxona espada. Ipuin bilduma batekin ezagutu genuen, 15 zauri, gero etorri ziren beste bi, zu bezain ahul eta ez naiz ni, orain no soy jo izenarekin gaztelaniaz argitaratua. Baina arrakasta, sekulakoa, bere 3 nobelekin lortu du, hoietako 2rekin berezeki. Amaren eskuak hainbat hizkuntzatara itzuli da, 30 gora edizio egin ditu, zinemara eraman zuen Miguel Gabilondok eta 111 Akademiaren saria lortu zuen. Aitaren etxeak 3 urte daramatza salduenen zerrendan, eta irakurleen akademia horren aitortzaz gain, Euskadi sari bat ere lortu zuen. Bestsellerrak eta liburu bikainak egin aurretik, Karmele Jaiok Notiziaz taldean lan egiten zuen, kulturan eta kiroletan. Nik asko ikasi nuen, eta asko ikasi nuen batez ere batetik espazioa ematen zaiona kirolari, hau da, badago entrenamendu bat, ekipo baten edo talde baten entrenamendu bat, eta horri alde oso bat bete behar, ez? Horrek literatura, hori izpada literatura, hor sormenarako eta egiten dituen baita ere Baskoniaren, bereziki Baskoniaren partiduen kronikak. Eta kronika ere bazan ipuin bat bezala, egitura aldetik ideia horrekin ibiltzen zen, da asko, oso azkar egin behar zen, azken orduan, rotatiba itxaroten, hau da, presio handiarekin, eta horrek asko ikasi nuen gara hartan. Karmele Jaio 1970an jaio zen, lantoki eta bizitoki duen hirian, Gasteizen. Askok pasioak bultzatuta ikasten duten ogibide aukeratu zuen, kazetaritza, bokazioz baino hizkuntzarekiko afizioz. Horretan, tresnerian, ez dira hain desberdinak literatura eta kazetaritza, guztiz desberdinak diren arren. Hitzekin ari zara eta azkenean helburu bat eta pentsatu behar duzu, ze egitura, ze ordenetan, ze hitzekin, hori berdina da, ez? Gertatzen da efektu bat edo beste bat, edo eraginkortasun bat edo beste bat leku bakoitzean material ezberdinak edo erabiltzen dituzula edo estrategia ezberdinak edo baina bai, egia esan azkenean ari zara komunikatzeko tresna batekin eta hitzekin, ez? Hitzak dira zure lehen gaia, beraz, ez dago, nik bai sentitzen dut diferentzia handia jartzen naizenean zerbait literaturako zerbait idazten eta kazetaritzako zerbait idazten, bai diferentzia handia jarrera aldetik, beste zeremonia bada, eta ni ere zabaltzen naiz beste modu batera, ez da bestearekin noa gehiago kanpora begira, honek eskatzen du barrura eta kanpora, ez? Ezberdina da, baina tresnak berdina dira. Iaia hitz egiten hasi orduko eman digu gure gonbidatuak bere literaturaren arrakasta, bere literaturaren boterea eta bere literaturari buruzko ikuspuntua ulertzeko gakoa
barrura begiratzea. Gezur asko esan ditzake literaturak, baina ez da gezurti trebea. Egia da bere benetakoa berria. Askotan literaturaz hitz egiten dugunean eta literaturari balio edo lan bati balioa eman behar zaionean, askotan hitz egiten dugu originaltasunaz adibidez, ez? Eta nik uste dut originaltasunaren gainetik dagoela benetakotasuna. Eta gainera benetakotasuna da hain justu originala izateko bidea, ez da? Idazlea izatea fidel berak barruan duenari, bere begiradari, hori da niretzat ezinbestekoa. Hau da, beste mundu batzuetan gezurrak balio du, ez dakit nola esan, baina literaturan egia, ez egia zuri gertatu zaizun zerbait kontatu behar duzunik, baina benetan zure gorputzak, ez dakit nola esan, kontatu nahi duen hori, niretzat hori da klabea. Eta iruditzen zait askotan gainera, niri gertatu zait, hau da, gertatzen zait, idazten daukat sentsazioa, ez ditudala nik erabakitzen gaiak. Hau da, eta batzutan gertatu zait, adibidez aitaren etxearekin, gogoratzen dut, idazten hasi, nora nijoan oso ondo jakin gabe, baina ikusten hasi nintzenean norantz nijoan, momentu batean esan nuen, ziur zaude, hor sartuko zara, ez dakit, indarra behar nuen hor sartzeko, ez? Baina, eta, bueno, ezinbestean, nik uste dut gai batek inguratzen zaitu, eta ez daukazu beste remediorik hortaz idaztea baino. Eta hortik ateratzen bazara, gorputzak eskatzen ditan hau ez dut idatziko, baizik eta ez dakit zer ze orain gai hau, ez dakit, modan dago, edo irakurleia gustatzen zaie, edo klabe horretan pentsatzen baduzu, ez zaude egiten, ez zara fidel esan genuke, zure buruari. Beraz hori, niretzat hori klabe bada. Irudi bat ikusten du idazleak, zerbait agertzen da arrakalaren bestaldean, eta hor dagoen kontakizuna errebelatu behar du, bere buruaren medium bezala. Ondo idazteko, erabaki kontzienteak hartu behar ditu, baina barruak agintzen dioena da kontatu behar duena. Hori uste zuen Charles Baudelaireek modernitatearen lehen poetak, eta hori uste du gure gonbidatuak ere. Horregatik ere egiten zaigu zaila hitz egitea idazten dugunari buruz. Niri behintzat oso zaila egiten zait, zen nik uste dut liburu bat bukatzen duzunean, hasieran behintzat ez dakizu zer egin duzun. Ez dakizu zer egin duzun. Eta gero hori da, eta gero, bueno, norbaitek galdetzen badizu, ez dago galdera zailagorik, ez da, zertaz doa zure liburu berria dozu. Zaila ezagutzea oso zaila da. Oso zaila da. Orduan, klaro, zergatik, sortze prozesu horretan badagoelako alde arrazional bat, baina badagoelako ere alde irrazional bat, eskutuan dauden, zure barruan eskutuan dauden emozio batzuen, inertzia, bizitzan gertatu zaizun guztia hor pilatuta geratu dena. Oda, badaude gauza batzuk, zuk konturatu gabe hor ateatzen doazenak. Orduan, zuk ezin duzu hori kontrolatu eta gero ezin duzu esplikatu. Zer egiten duzu, asmatu relato bat. Hau da, liburu bat bukatu berrita. Gezurra ez dena, baina relato bat dena. Bai, esate duzu, relato bat azaltzeko zer idatzi duzu. Galdera horri erantzuteko, esango dut, liburu hau, aukeratuko dut hau eta hau liburu honetatik, eta hau idatzi nahi izan dut, hau esan nahi izan dut. Hau da, baina beti liburuak berak esplikatzen du, ez egileak. Niretzat hori guztiz liburu bat idatzi behar izan dut, esan nahi nuena esateko, beraz, erantzuna hor laburra igual ez dakit esaten. Behar izan dut liburu bat, beraz, ezin dizut kontatu zeri buruzkoa den, ez? Askotan esaten da, egileak dakiena baino gehiago jakin dezakela bere liburu batek. Literaturaren zeremonia magikoari, zorzaio mirari hori. Ideiak ez ezik, emozioak, intuizioa, sentiberatasuna erabiltzen ditu idazleak bere lana egiteko. Guzti horren emaitza harrigarria izan daiteke, eta sarretan, harritu da Karmele Jaio bere buruarekin.
bere lanetara itzultzaile gisa itzuli denean bereziki. Nire lanak itzultzen ditudanean, izaten da aukera bat ikusteko nire idazketa hobeto ezagutzeko. Ikusten ditut gauza batzuk sorkuntza prozesuan ikusten ez ditudanak. Eta hor espilu bat bitartez ikustea bezala ez, nire idazketa hori batetik. Horrek ematen dizu beste leku batetik ari zara begira idatzi duzun hori. Eta gero, deskubritzea esaten duzun hori. Hemen zegoen hazia, nire kezkak izan direnak edo, baina momentu hartan ez nekien hori neukana. Adibide bat jartzeko nik amaren eskuak idatzi nuen, nire ama oso ondo zegoen, oso ondo. Mundu guztiak esaten zidan, hau zure benetan gertatu zaizu, amari gertatu zaiot, ez, hau da, fikzioa da, eta guztiz fikzioa da. Baina gero urtetara, esan nuen, zergatik hasi nintzen ni hori idazten. Eta konturatu naiz, izan zela momentu bat zeinean ikusten duzun, zure aita, zure ama, zahartzen ari direla. Badago momentu bat, egun batetik bestera, esate duzuna, aipa, ze gertatu da, zahartu egin da. Eta nik uste dut, ni orduan hasi nintzen ikusten hori, eta kezka hori piztu zen nire buruan, ni jakin gabe, eta hasi nintzen idazten, eta horregatik ere atera zen gai hori, amarena, ama gaixorik, ama zaindu beharra, nik uste dut nire inkonstientean zegoela, nik orduan jakin gabe. Eta gerora, esan dut, bai, uste dut horregatik aukeratu nuela gai hori, ez? Indar inkonstiente horiek giratuta, barruko ahotsari obedituz, egarri sakon bat asetzeko idazten diren liburuak boteretsuak izan ohi dira. Baina ezin esan idazleak aukeratutako liburuak direnik, idazleari etorri zaizkionak dira. Konbokatzen edo esaten aukeratzen dituzu, ez dituzu aukeratzen, hau da, horiek dira dituzunak. Momentu horretan, bizitzako momentu horretan, eta lehen aipatu da, benetakotasun horrek egiten du gero identifikazioa egotea irakurlearekin. Ez garelako esan duzun bezala indiferenteak. Eta zure egia eta nire egia ez direlako haina indiferenteak, ez? Eta norberaren egia ikusten duzunean beste baten hitzetan, hori da literatura daukan gauzarik ederrena. Momentu hori batzutan, ez, uste dut engantzatzen gaituela, engantzatu garenok irakurle bezan nolabait esatearren, nor hitzez irakurtzen duzunean zerbait, barruan bazenekiena mailaren batean, ez ezaguna den mailaren batean, eta ordutik ezin duzu ahaztu inoiz, ez? Gardendu egingo balu bezala errealitatea, ez? Eta oso sentsazio bat da boteretsua erabat, ez? Erabat, eta irakurleak sentitzen duen hori, nik uste dut, idazleak sentitu duela lehenago sortze prozesu horretan. Zeukan buruan zerbait, forma eman gabeko zerbait, eta behar izan du sorkuntza prozesu hori desordenatuta zegoen guzti hori horri emateko forma bat, emateko sintaxi bat, eta hori zertarako zentzu bat emateko, edo ulertzeko. Linterna batekin joatea, ilunetan, kontatu nahi duenaren bila. Bidearen zati labur bat iluminatuta, beste guztia ilunpetan. Tarteka, buelta eman behar izatea, bidea agortu belako, estelako hori barruan zeukana, kontatu nahi zuena. Errebelazio prozesu bat, hori da Karmele Jaiorentzat literatura idaztea. Beti dauka sentsazio hori bilatzen ari naizela. Eta honek, galderaz beteta idazten dut, hori argi daukat. Eta honek dauka gauza on bat eta bere arriskuak eta bere alde onak, niretzat alde ona da deskubrituko duzula zerbait, hau da, nik aldez aurretik jakingo banu zer idatziko dudan, zertarako idatzi liburu bat, baldin badakit zer esan nahi dudan, nik nahi dut deskubritu zer esan nahi dudan, ez? Hori alde batetik, baina badauko bere arriskua baita ere, momentu batean, basoaz, ez da, hor irekitzen ateak, leihoak, basoaz, aurrera eta batean aurkitzea paneta bat, ez? Eta esatea, hemendik ez da. Eta atzerutze egin behar, eta gertatu zait askotan, ez? Aitaren etxearekin gauza asko bota ditut. Esan ez, zema denbora hau idazten eta ez du baliozetako. Baina beti balio du. Basoaz, eta mintzat balio dizu konturatzeko hortik ez dela. Eta nik uste dut,
ez dela, ni behintzat ikusten badut ez dela, berdin zait, urte bat egon banaiz aurrekoa zen, bota egiten dut. Aurkitu nahi dudalako bidea. Bide horretan aurkitu bituen egia kontatzeko, Karmelen Jaiok 3 eleberri idatzi ditu, beste hainbeste ipuin bilduma eta poema liburu bat ere bai. Orain hilak ditugu. Heldutasunarekin datorren esperientzia universal bat jasotzen duen poema liburu ederra, inguruko personen heriotzarena. Nire herria. Nire herriko zerua ez da laua. Odeiek loditzen dute. Ezer ez da laua nire herria. Zenbat gris eskutatzen den odei bakoitzean. Nire herriko zeruak pisu handia du. Justu hemen, zorbaldaren eta lepoaren artean nabaritzen da gehien. Eta odeiak, nire herria, beti daude norbaiten gainean deskargatzeko prest. Nire herriko lurra milaka zimurretan dago tolestua. Eta tolesduren gerizpetan biziraundu nire herriko hitzak. Nire herriko jaio berriak zaharren ahotsa dute. Nire herriko hitz asko lurrazpian daude. Kanposantuan hasi dira elkarrizketa asko nire herrian. Familia, hori izan da poesian, ipuingintzan, zein nobeletan, Karmelen Jaioren interes nagusia. Gizabera bere harreman intimoenetan, kaleaz haragoko bere intimitatean. Begiratzen dut atzera idatzi dudan guztia eta dena nire kezka nagusia edo nire giza harremanetan dago, ez? Pertsonen arteko harremanetan, ez? Orduan hor sartzen naiz. Beste guztia bai, dekoratua da niretzat, bai, badago, noski nun dauden kokatuta pertsonaiek oso importantea da ere, baina importantea da bereziki niretzat eragina dutelako euren bizitza intimoetan, ez? Egoera sozialak, baina hor zentratuta nagoelako eta gainera nago zentratuta euren alde eskutuan bereziki, esangabeko hitzetan. Niretzat hor dago arrobia, ez? Egunero barruan geratzen zaizkigun hitz guzti horietan. Beti iruditzen zait interesanteago esan gabe usten duguna, esaten duguna baino, eta pertsonaietan ere niretzat interesgarriagoa da edo esaten dutena baino, besteari esaten dioten hori baino, bitartean pentsatzen dauden hori, ez? Orduan, horregatik agian fokalizazio hori pertsonaietan, bere euren barne munduan, ez? Ez dut ama imaginatzen erresidentzia batean. Tanok zainoko dau. No dejaba de repetir un nombre. ¿Cómo era? Lasai. ¡Dolores! ¡Dolores! Lea. Ama, atzo esan zenuen zuk irakurriko zenidala. How about this? Why don't you do us both a favor? And stop feeling so fucking sorry for yourself, for fuck's sake. German hori nosan jakin nahiko neuke. Aspaldiko kontua da hori. Ikusten duzu itsasua? Errealismoaren arauetan eroso sentitu da Karmelen Jaio orain artean. Kontakizun garaikideak idatzi ditu, pertsonaietan konzentraturiko ariketak, esaten dena baino, esaten ez dena arakatzen dutenak. Estilo gardenean, irakurleak amaren eskua ikus dezan, eta ez idazlearena. Niretzat oso importantea da nik ikustea oso ondo, irakurleak ondo ikusteko, eta gainera askotan bezala nire eskua ez ikustea, leio garbitzailearen funtzioa, ez? Idazleak nire ustez egin behar du leioa oso ondo garbitu, irakurleak ikusteko zer dagoen beste aldean, baina ezin du erakutsi trapoa eta bere eskua. Sentsazioa eduki behar du irakurleak, gardentasun hori niretzat oso importantea da. Hizkuntzak horretarako ez du trabarik egin behar. Idazlearen esanetara jarri behar da. Idazleak esan dezan bere egia.
1000 aldiz esandako hitzekin behar bada, baina bakoitzaren esanahiari ondo begiratuta, garbi. Nik sentitzen dut, idatzi bitartean, etengabeko tensio bat hizkuntzarekin. Etengabeko tensio bat ona dena, baina iruditzen zaidalako badagoela hor tentsio bat zuk esan nahi duzun horren artean eta hizkuntzak esan nahi duen horren artean edo hizkuntzak esatera bultzatzen zaituen horren artean, ez? Izango balitzu bezala nik hemen nire hitzen hotzara bat, ez? Nago idaztenetan ari naiz hitzak aukeratzen, ez da? Eta hitz bat hartzen dut eta dator beste lau hitzekin batera logikoak direnak, ez? Hitz horrekin bat datozenak. Eta hizkuntzak esaten dizu, hitz hau erabiltzen baduzu, hau dator, guzti, txorizo bat balitz bezala, ez da? Hitz hauekin dator. Eta nik uste dut, idazlearen lana ere zentzu horretan badela hori apurtzea. Hizkuntzak behartzen zaituen horreta da, logikoa dena, komuna dena, ez dut erabiliko honekin erabiliko, eta horrek ze indarra ematen dion. Nik uste dut, tensio hori dago guda bat bezala hizkuntza eta idazleak esan nahi duen horren artean. Eta nire kasuan, bai, esan duzun hori, niretzat sinpletasun hori oso garrantzitsua da eraginkortasunaren mesedetan. Baina, eta horrek ez du esan nahi edertasuna ez dela importantean. Kontrakoa, ederra izateko eraginkorra izan behar du. Testu eraginkor bat izan behar du edertasuna lortzeko edo irakurleak sentitzeko edertasun efektu hori. Orduan, bai, ari naiz nik ez dakit ere kazetaritzatik etortzearen horrek ere duen eragina, hau da, ikasi dugu, nola alik eta argien, alik eta lasterren hasieran esplikatzea, horrek, hori ere, beste bat inkonsientean, egon daitekeena idazten dudan bitartean, baina beti daukat oso presente norbait dagoela beste aldean, eta alik eta modu eraginkorrenean, bidali nahi dio dela, nik momentu horretan buruan dudan irudia, emozioa. Durante la noche no ha dejado de sonreír. Estaría soñando algo bonito, digo yo. Y no ha dejado de hablar en sueños. Bueno, no sé si dormía, yo creo que sí. ¿Ha hablado? En cuanto se fue tu hermano empezó a hablar. No se la entendía muy bien, pero no dejaba de repetir un nombre. ¿Cómo era? Ay, ¿cómo era? Germán. Eso es, Germán. Germán. Nire aitaren etxea defendituko dut, esan zuen Gabriel Arestik, euskal literatura garaikidearen aitatzat hartu genezakeen poetak. Aitaren etxea, deitu dio Karmele Jaiok bere azken nobelari, protagonisten artean gizon bat daukan lehenari. Askotan aitortu du, fikziozko gizon hori sortzeak bertigoa eragin ziola. Baina sartu nintzen beldur batekin, beldurrakin edo errespetuakin, neukan beldurra handiena zen karikatura bat egitea. Zatea, gizonak onelakoa dira, eta emakumeak onelakoa dira. Hori zen nire beldurra handiena idazten ari nintzen bitartean. Helburua esen jakina, gizonak nolakoak diren azaltzea, gizon bat sortzea eta gizon hori azaltzea baino, bere kontraesan guztiekin eta bestetasunak eragiten duen ziurgabetasun horrekin. Ez daukazu ziurtasun hori ez dakit nola esan, ni hor ibili naiz, eta ekiditeko ere olako pertsonai hau honelakoa da, egin dut ere ariketa bat bereziki aitaren etxean bakoitzaren konplexutasun hori adierazten eta kontraesanak adierazten, iruditzen zait guztiz. Ibili naiz ekilibrio hori lortu nahian. Lortu behar duzu irakurleak ulertzea nolakoa den, eman behar diozu informazioa hau honelakoa da, baina aldi berean ere izan daiteke horrelakoa. Orduan, konplexutasun hori nola sartu irakurlea galdu gabe, irakurleak sentitu gabe, hau definitu gabe dago. Ismael, Aitaren etxea nobelako protagonista, idazlea da, baina ez du idazten. Eskonduta dago,
idazle esten, baina idazten ari den emakume batekin. Aguretzen ari den aita baten semea da, eta andretzen ari den alaba baten aita. Eta ez daki nola izan, ez idazle, ez senar, ez aita, ez seme. Gizon bat asmatu du Karmele Jaiok, gizona izaten asmatu ez duena, eta asmatutako gizon honekin, badirudi, asmatu duela, baita gizonen artean ere. Orain arteko, zelan den gauzak, orain arte idatzi ditudan gehienak, idatzi ditudan lanetan erantzuna edo jasotzen dituen iritziak, eta gehienak emakumezkoenak ziren. Hein handi batean, badakigulako aurre iritzi badagoela pentsatzeko, emakumei buruz ari garenean, emakumeentzako ari garela eta bar. Oraingoan gaia aita eta gizona eta nabaritu dut aldaketa bat, hau da, gizon askok idatzi date, esan didate, gainera era askotako gizonak eta nagusiak, gazteak, era askotakoak, eta niretzat oso pozgarria izan da, ze gehienetan izan da, edo esan didate, tripako mina sortu didazuna, mugitu egin didazu gauza batzu barruan, eta igual ikusiten ez nituenak, edo egiten ditudanak, edo lakoak. Baita ere unkituta asko aita eta semearen arteko komunikazio ezintasun horrekin edo emozioak ezin adierazi horrekin. Orokorrean izan da, batetik, orain arte, eta inbeste gizon hurbildu, zetzu honetan, esan nahi dut, liburuaz zerbait esateko, eta egia esan, sentitu naiz ondo alde horretatik, sentitu dut ondo hartu dutela ere, eta hartu dutela ondo askok esan diate, eskertzen dut horrela kontatzea hau. Hau da, kontuan izan da gizonaren ikuspuntua. Gizonaren zergatik, nik uste dut denok dugula egiten duguna egiteko arrazoi bat. Eta izan leike egiten dugun hori, munduko gauza txarrena, baina beti dago atzean arrazoi bat. Orduan, sartzea arrazoi horietan hori eskertu didate. Edo hori sentitu dut eskertu didatela. Bai, hau gertatzen da, baina begira zelako karga daukagun bere. Alde hori ere agertzea. Genero berdintasunaren esparruan ez da erraza aurrera egitea. Espainiako finantza erakundeen artean adibidez, Laboral Kutxa da bakarra, kontseilu errektorean gizon eta emakume kopuru berbera daukana. Asko dago egiteko, arlo politikoan, ekonomikoan, sozialean eta geure baitan ere bai. Hor, literaturak lagundu dezakela, uste du gure konbidatuak. Literaturak hori da, nik uste dut konplexutasuna azaltzeko daukan ahalmen hori, ez? Kunderak esaten zuen, novela batek erakusten dizu mundua zuk uste baino komplikatuagoa dela, ez? Matiz guzti horiek, bagaude ez dakit nik uste dut gizarte batean zeinen gero eta gainera gehiago bultzatzen gaituzte diskurso oso nirekin edo nire kontra, txuri edo beltz, eta bar. Eta injustu, bizitzaren logika ez da hori. Eta literaturak laguntzen digu, nik uste dut, ematen dizigu tresnak konplexutasun hori azaltzeko. Gainera, ez da kontradikzio bat, konplexutasun hori azaltzen zehaztasunaren bitartez. Zehatza izan da, lortzen du literaturak konplexua azaltzea, ez? Aterrizatzen kontzeptu guzti horiek, bai edo modu abstraktuan ditugunak buruan, edo bai modu teorikoan ditugunak buruan, baina hitz potoloak dira, ez da gize, patriarkatua. Hitz potolo horiek ez dira, ez daukate puntarik, ez dira azalean sartzen, orduan eraman hori, familia bat afaltzen ari den momentu horretara, sukalde batean, egoera konkretu zehatz batera, ez, eta horrek punta dauka. Eta hori sartzen da azalean. Orduan,
hori da, nik uste dut, ni saiatu nahi izena egiten aterrizatzen guzti hori gure eguneroko bizitzara eta sentimenduetara edo emozioetara, hori izan da, eta horregatik ere nik uste dut hobeto hartu dela edo ulertu dela bestela erresistentzia egiten duten irakurle batzuengana. Eta gainera ere nik uste dut literaturan pasatzen garela ere ideien mundutik emozioen mundura. Eta ideien munduetan beti gaude pentsatzen guztiar ze pentsatzen dugun. Zuen azaltzen ari zara zerbait, baina ni bitartean ari naiz pentsatzen zer erantzungo dizudan, ez? Baina emozioen munduan gaude desarmatuta. Orduan, emozioen munduan identifikatzen gara, denok sentitu dugulako haserrea, denok sentitu dugulako, emozio guztiak. Orduan, esatezu, ze potere daukan literaturak, esatezu, hiltzaile baten obra eta zaude, ez tozu nahi poliziak hiltzaile hartze, harrapatzea, eta desgraziao, ez da izan, eta ze potere daukan horretarako, empatiarako sartzeko. Orduan, hori, nik uste dela literatura daukan gauzarik indartzuena, sartzen zaela, lortzen duela arrakala horietatik sartzea. Profesionaltasuna, irakurlekiko errespetua, ofizioaren ezagutza, zintzotasuna, adeitasuna. Azken 20 urteotan balore horiek izan dira Karmele Jaioren literatura gidatu dutenak. Literaturaren botereaz konbentziturik, literatura boteretxo egin du. Benetako idazle guztiek egiten duten moduan. Benetan esan nahi zuena deskubritzeko eta zerbait benetakoa esateko. Emakundeko egoitzatik ateratzen garenean, besterik ezin dugu pentsatu, ezpada benetan eskertzen diegula, deskubritu digun benetakotasun guztia.